Ignacio Robles, Bizkaiko Aldundiko suhiltzaile batek, uko egin zion dakizuenez Saudi Arabiara zihoan arma kargamentu baten bidalketan parte hartzeari. Aldundiak horren ostean espedientea edo ikerketa ireki zion eta gaur epailaren aurrean deklaratu du. Hori egin aurretik dozenaka lagunen elkartasuna izan du atarian. Epaitegira joan aurretik txaloak, bostekoak eta bezarkarak hartu ditu Ignacio Roblesek. Ongi etorri errefuxiatuak plataformak deituta elkartasuna adierazi diote dozenaka lagunek Bizkaiko Aldundiaren bulego baten aurrean. Ados gaudelako bere asinoarekin, gu ere gerrak aurka gaude. Martxoan, Bilboko portutik Saudi Arabiara zihoan arma kargamentu baten bidalketan zaintza lanari plantu egin ondoren, Bizkaiko Aldundiak espedientea ireki dio, eta gaur joan da deklaratzera epaitegira. Solamente el hecho de abrir expediente es demoledor. Ignacio Roblesek eskertu egin du babesa. Gaizki pasatzen ari dela esan du, kezkatuta dagoela, baina gogor familiak eman dion laguntzari esker. He tenido momentos muy malos, mi familia ha tenido momentos muy malos. Burua uste handia dau, baina berriz egingo nuke, etika kontua baita esan du suhiltzaile bizkaitarrak. La respuesta es que yo no podía haber hecho otra cosa en ese momento. Oso ausarta izan da eta eskertzen dugu eta bultzatzen dugu bere asinoak eta bere ondoan egongo gara. Prozesu aurrera badoa 2 eta 4 urte bitartean lanik eta soldatari gabe gelditu daiteke Ignacio Robles. 160.000 sinadura bildu dituzte bere alde.